Bo, nere izena gorkaluna da, Elgoibarkoa naiz, 19 urte ditut, eta komentatzia, ba, Madrilen ikasten nahi naizela, aurten, lehenengo urtez, eta, ba, bueno, betian igustatu izan zait antzerki mundua, eta horrekin ezin naiz azkenian, segeio komentau, ba, pertsona oso alaia naizela, eta, ba, bueno, behintzat, edo zer paper egiteko behintzat, ba, hortxe nahuala. Bueno, dana hasi izan DBH-lautik, nire gelakide batek komentau zian hori guazeneko kastina zauala taula, eta, ba, bueno, erabaki naban orkestia, en plan sin mas. Eta, ia esan, ba, bueno, oso ondo, esperientzia berri bat, eta, bueno, ez ninduten hartu, baina hortik aurrera, ba, bueno, esan ziatena figurante bezala, eta ni azkenean 16 urte gazkan, eta gauza berri bat zan eretzako, eta pixkatu, bueno, ikasteko bintzat, eta, ba, ikusteko pixka zelakoa zan horko mundua edola. Eta, ba, oso ongi, han egon nintzen hiru urtez, figurante bezala, eta oso ondo egia zan. Beti azkenean herri eskolan, DBH-en eta hola, ba, antzerkiak eta holako gauzak iten genitu nean, ba, beti nintzen, ez? Ba, beti aurkezten nintzen, ba, holako gauzak itara, itera eta hola, eta ba, bai, beti anik izan dut hor, kuriosa dira de hori antzerkia. Musika dantzen dugu, antzerki xapiskat bebai, instrumentua jotzen ditugu, eta orduan azkenean zauz batxiergo bat ikaste, baina justo bebai zuri gustatzen zaizun gauzak lantzen. Orduan azkenean, ba, bueno, bi urte horiek izan zian komo una gozada. Eo nintzen justo Donostiko antzerki laborategi baten, urte batez, eta han bebai egon nintzen ikasten, eta aldi berian irakasten bebai, ume irakasten antzerkisa, eta egia zan, ba, oso ondoan pila bat ikasi naban, ba, zelan antzerki bat adibidez sortu, gidoi batin, zelan subentzioak taulako gauzak bebai eskatu, dosierrakin, orduan azkenean zan, antzerkiaz aparte bebai, ba, zelan bebai igual, zuzendari bezala edo, ba, zelan igual antzerki bat aurrera eraman. Orduan bebai, ba, bueno, junintza Madrilera pixkat, ba, pixu handi batekin. Handa bebai laborategi bat izango balitz bezala, gorputza asko lantzen da, ez da hainbeste testua, baizik eta gehiago bebai gorputza, eta orduan, ba, bueno, zauz denbora guztian esperimentatzen, iguala izarik eta kiten eta konturatzen zea, ostras, gaina izau iteko, bestia iteko, orduan, oso ondo egia esan. Behintzat, oza, sortzaile bat izan. Pozik nau, ze behintzat nire etxean eta hola lagundu indiate, eta behaiek esaten, oza, beti esan diate, zuri asko gustatzen bazaizu, ba, guk lagunduko zaitugu. Orduan beti, ba, behaien gurasoen eta familiakoen apoioa beti izan dut. Nik betianik telebistakin ikustot hasi naizela, bueno, ezi naizela, eta bai, ba, programa asko ikusten nitxun, antzerkiak igual ezain beste, baina pixkanaka juna izori ezagutzen bebai, eta, oza, beti izan egin saltxero gutx bat. Orduan azkenean ikustot hori bai nire izaera gaitxikeo, ba, lagundun nahuela, ba, nire bidia bideratzen edola. Y bueno, antes de empezar, bueno, me gusta mucho cantar y... Venga, venga. Eso, sí, vale. Un gogo y una goga en nada de gogo, gati como Luigi el Giovanni, como Luigi el Giovanni. Un gogo y una goga en la edad de gogo, gati como Luigi el Giovanni, la familia del gogo. Será el primer bambino como Luigi el Giovanni, como Luigi el Giovanni. ¡Vamos todos! Será el primer bambino como Luigi el Giovanni, la familia del gogo. Una hora kaigo izan zan, nire ustez lokura bat, nahuan hor etxian aspertuta bezala, eta hola interneten behiratzen en plan alo casting para programas de televisión, holako zerbait, ze beti izan dut kuriosia de hori ez, zelan jendia aurkesten zan holako gauzetara, eta zelan ez iristen zan, ba hori, telebistako saio bateko, ba, lehiakide bat izatera.
Orduan, ba, bueno, datuak beten itxun, eta ja astutan akanean deitu ziaten, ja betetara, eta hori komentau ziaten Bilbo ningo zabela kastin bat, eta ara juteko. Orduan, ba, ezer, ara aurkeztu nintzen, eta hola, hasieran, ba, hori bete behar genitun galderatxo batzuk, pixkat, ba, kultura general bezala, eta gero bideokastina, ez? Ba, ensaioan ingo gendun aurkezpen hori, aurkezpena inbia gendun. Eta hori, aurkeztu nintzen, azkenia natural ni naizen bezalakoa, ba, jajajaja, jijijiji, eta hori, gero hori izan zen apiri aldera dola, eta ekaini ez maiatza maiera nola ditu ziaten hori, ba, ja hartu ziatela esanez, eta ba, pixkat datak ja jartzen saiora juteko, eta egia esan esperientzia oso politxa, ona, eta oso desberdina. Eta gainera, ba, bueno, premiua irabazten baezu, azkenean ja opari izugarri. Ai, 10.000 euro. Hola. Arturo Balza, oza, adibidez nik ustotu gal, telebizte ikuste desunean, ba, igual, ba, hango telebistan dauzenak ez, ba, pixkat paper badakatela, azkenean, ba, jendea erakartzeko, baina Arturo Valls da, dan bezalakoa. Adibidez, makillaje gelan eta gudenian, beha bebai gurekin, hitz egiten, galdera kitxen, orduan osa supernatural. Bai, azkenean, nik ustot bebai, nina huala pixkat, ba, azkenean, gero, atrapame si puedes, konkista, justo zauan beste realiti bat, eta beti ukidot kuriosidade hori realiti batera aurkezteko. Orduan nik azkenean oso realiti oso gogra ba, baina nik nahi nabana da nire burua ezagutu, ez? Kondizio haietan, eta bereziki bebai janari faltan, ean nik nola ozelan erreakzionatuko naban, ez? Eta auto ezagutza bebai asko gustoko dut, orduan, ba, pixka antzerkia bezala, ez? Ba, pixka, ba, nire burua, ber, zelan kondizio haietan, eta beste, azkenean, ez ezagunekin, no, konbibitzeko hori, hortean, ba, ea zelan, zelan, hori, moldatzen nintzen. Orduan, ba, beti, hori, orduan, ba, eukinaban hori, kuriosidade hori, eta erabakinaban, ba, aurkestia, ez? Hola, sin más. Eta baina harteko asmuekin, osea, parte harteko asmuekin. Orduan, bueno, kastinara aurkeztu nintzen Donostin, eta baina esan super gustora sentitu nintzen kastinean, oso ondo, komo bai, eta hori, adiez justo ju nintzanean, esan ziaten gainera. Baina zu, osea, nora zatoz, ez? Ikusi oso hor jendia oso prestatuta hola, eta nik esaten, badakit, osea, fizikoa azkenean, garrantzi zati handi badakala, baina bebai burua zelan dakasun, eta pixka bebai zure izaera bebai nik ustot lagungarri izan daitekeela. Eta hori nik pentsatzen nabean, bueno, karo, gero bebai gertau zitzaidan gauza horiek, baina nik pentsatzen nabean bebai ba, burua bentzat ondo nakala, eta adibidezan konturatu nintzen, ba, igual esan jongi, igual gauza asko azkatera burua, no ez, ja. Eta orduan bat pixkat ba, hori apurtu inzitzaidan bezala, eta baino, ontxe azkenean gauza horietatik ba, ikasten nahi naiz. Eta egun bat bakarriko nintzen, bueno, orduak, eta gainera, karo, jungian asambleara eta Julianek esan zigunean, gaur egun honetan bat edo bik etxera jungo diala, oirurak, baina pixkat zan nik uste dut danok gelditzu ginen alo, ze da hau, ez? Nik uste dut justo edizio hau izan dela hasierako momentutik oso desberdina, taldiak, dana. Eta nik uste dut hori izan zalan, pixkat ba, gelditzu nintzala bastante plof bezala. Oso gaizki pasatu naban etxian, ze, oza, ez naban nahi ikusi. Oza, zan alo, ba, ez don nahi aurtetzia, ze, zaskenean nio jun nintzen, helburu batzukin, ez ziala bete. Ez, nina inaan bebai, ba, jendeak ezagutzia beste gorka hori, ez, beste gorka, ba, hori, pixkat lasaia, pentsatzen duna, ez, en plan, kabeza loka, de jajaja, jijiji, ondo pasatzen duna, eta hola, ez, pixkat beste hori, eta azkenean, nola, ezin izan duten hori erakutzi, ba, pixkazan, jolinaz, ez, rabia pixkat, eta gainera justo, ba, zelako zirkunstantzietan edola, ikuste, nintzen, ba, pixkat, adiez, etxean ez da, ikusi lokalera jo nintzen lagun batzukin ikustera, ze, oza, pixkat, ba, azkenean, gurasokin hori ikustia, ba, lotza edo ematen zian.
Ba, egia zan, hori zan ere beldur handi batetakoa, ez? Ba, igual, sakit, ba, igual, gizak, hola, ez, egotia. Baina egia zan, oso pozik eta oso gustora sentitu arazin induten. Arro nahuala, oza, arro zeudela nigan, eta orduan azkenean, ba, hori bebai, postasuna edo. Hori da, bai, bai, eske momentu hartan, ni pentsatzen daban, karo, eske guri ez egun esan, ez da guantiak ezin zitzugula erabili, ez da ezebez. Eta hor duen, agertzen gera danak guantiekin, txanuakin dana, oza, tapauta ez, eta karo, esaten dugunean Julianek danak entzeko, san, fum. Ez dan apurtu inzitzaidan, hor duen, karo, ba, geuden iru, tarantula pila bat, eta hola, ba, bi, oza, dakat oroitzapen hori bi hartu nitxula, baina hankea, justo hanketatik, orduan hanki apurtu izitzaidan. Orduan azkenean, ba, bi hartu nitxun bakarri. Orduan beti akazu ordu da hori, eta, baina, bueno, azkenean, inda, hori inda dau, eta azkenean, ba, fai horietatik, ba, pixkatik kasi. Ola, momentu hauetan, nau, ikasketan zentratuta eta ja bukatuta gero, ba, bueno, ikusiko nuke pixkanaka ja nere bidia egiten edo bestela, ba, hori antzerki eskola bat sortzen edo hemen elgoi garren eola, baina bai, badaukat ola, ideiak buruan ba askat pixkat, baina momentu honetan lana baino, ba, hori, nahixo dat ondo ikasi, formatu, denbora hartu eta, bueno, oindioko gehi urte askat eta eta, bueno, denbora badakat gero gauzak itxeko eta bla. Nik esate dut antzerkitza dela da bide luze bat autoezagutzarako. Osa, antzerkitzaz ez dozu inoiz dana ikasten, osa, ez da momentu baten ni danak idala, ez. Denbora guztian zaude sortzen, experimentatzen. La kuriosidade bezala ni bi urtez junintzan Berlinera antzerkitza ikustera, etxaugun antzerkitatrora, ze, bueno, hola, ez dakat zara esatea aktore o bezala como idolorik ez dakat, baina lasei den jer da alemaniar bat, eta di bezala nantzesten dagoen da, oza, ikusi nabanean hori zan perfekzion. Azkenean perfekzion. Txarren, ezkan Berlinen da antzerkisa da oso ondo. Ez hain beza, hamen dau futbola gehien bat, eta han Berlinen ba, antzerkiri esto, aretotara jende asko juten da ikustera. Orduan, hamen adibidez, Espainian dagoen antzerkisa, da antzerkisa moldatu behar da espaziora. Baina han, espazioa moldatzen da antzerkira. Orduan, zuzendarizak nahi baldin badau, bat batian zerutik, zehose jauzi edo ura edo brisa edo la sortu itxen dabe. Dela, oza, sakaten kontrol bat estenatoki gainean, brutala. Hamlet ikusi naban eta oso gomendagarria. Adibidez, Hamlet horra oso gomendagarria.